face is blurred through rain upon the cloud. Weekly way. Pues Stringwood empezó hace 3 años. Es un colectivo de músicos que estamos Charlie aquí, Inigo Incitarte o Índigo, Loic Alejandro, que es la Roba, y yo. Bueno, basoka da Stringwooden festivala, edorta Subijanakin batea eta aurten EASoko koruakin eta arkitekturako ikasleakin batea montatu duguna. So tell me, how can I play the rest when I so vanish? Luke, Inigok eta Hirurok dute, umeekin koruak nasuten. Berez, Josu Elberdin enkargatzen da abestiak moldatzeaz, eta gero gorkak erakusten dizkie moldaketa botumei eta bereekin lantzen du guzti hori. Austeko arrazoian ipanu bezala. Gorka Miranda naiz, EASO Arauz Gazte zuzendaria. UPF el Departamento de Arquitectura, txiki bat ondoren, ikusi genuen nola ahultzen den, nola musikalki bakarrik puntu batzuk nola etekinak atatzen. Han construido cajones musicales. Egin ditu nolako, lanak egokitzeko, bai, Lukenek zituen abestiak gure erara edo gure idearekin.